bertako gehazoekin, amabila horren gutxitan, apiskaia elkartzeko, eta gero, bueno, goten dia musika eskolako musikariak horre, bueno, apiska batean benizatzen, barrikoa sortzen, eta hori, egin deguna da, ia zerren bat batzitzat, bai, orduan, lehenengoan egongo da deia da, Bastedotik utxara, eta gero Bidasoetik plazara batuka daukatzeko. Orduan, bueno, hori da ibilbidea, eta gero plazan egiten dugu amaierako ekitaldi bat. Urratsak epean behar dira berdintasuna lortzeko. Eta horretan lan handia eta zeren zan handia dauka udalak. Horregatik, azkeneko hilabeteotan urratxe importanteak eman ditugu bide honetan. Adibidez, bueno, berritasun zaila sortzeko bidean jarri gara eta nola ez ba, horretan berritasun teknikarea kontratatu dugu. Egitarau paro antolatu dugu martxoak sortzerako eta urtero bezala egitarau horri azala jartzeko ba, kartel lehiaketa bat jarri genuen martxan. Juanan Lazkano izan da irabazlea eta eskatuko diot etortzea, ba, saria jasotzera.